Ironia eta harrokeria handiz deklaratu du gaur Mariano Rajoyk Espainiako gobernuko presidenteak Madrilgo entzutegi nazionalean. Trending topic izatera ere iritsi da Mariano Rajoy ustez ustelkeria kasuan zipristinduta dagoela dioten ahotsak 11 baitira. Izan ere gaur lekuko gisa deklaratu hartzuen Mariano Rajoyk ala auzipetu gisa. Tira, bien bitartean Katalunian parlamentuan eztabaidan segitzen dute eta burujabetza prozesuan aurrera egiteko lege bideari ekingo diote laster. Eta gure esku dago ekimenak Kataluniako oihartzuna Euskal Herrira ekarri nahi du. Irailaren 16an manifestaziorako deia. Azken ordua baina Kantabriatik datorkigu desagertutako 23 urteko urpekari gazte bilbotarra hilik aurkitu baitute. Hasteko eta behin titularrak. Irailaren 16an mobilizatzeko deia luzatu du gure esku dago ekimenak. Manifestazioan urriaren lehenean Katalunian egitekoa den erreferenduma babestu eta herri demokratiko batetan erabakitzeko eskubidearen aldeko autua defendatuko dute. Hain zuzen ere, parlamentuan saioa dute gaur, besteak beste, deskonexiorako legeak aurrera eramateko eztabaida dute gaurkoa. Madrilen bestalde, Mariano Rajoyk epaile aurrean ziurtatu du gaur, sekula ez duela Alderdi Popularreko kontabilitate auzien ardurarik izan, Espainiako presidenteak lekuko gisa deklaratu du entzutegi nazionalean eta esan du 1989 eta 2005 artean ardura politikoa izan zuela Alderdi Popularra. Abuztuaren 17an geratuko da libre bestalde Rafa Díez, aurreikusitakoa baina egun bat lehenago izango da hori. Izan ere, haren familiak berak jakinarazi du Twitter bidez, sare sozialetan. Gogora ezagun, bateragune auzian ezarritako 6 urte eta erdiko zigorra osorik beteta aterako dela kalera, LAB sindikatuko idazkari nagusi zena. Azken txanpan bestalde, Euskal preso ieslari eta deportatuen kaleratzenen aldeko udako martxa, bihar iritsiko dira lakuntzara, 20. Atortxu Rock elkartasun jaialdiarekin bat egiteko. Bain zuzen ere, jaialdiaren 20. edizioari bihar egingo zaio, eta zentzu horretan, dena prest, igandera bitarte, milaka lagun jasotzeko lakuntzan, Beriain mendiaren magalean. 85 kontzertu, 4 eguneko egitaraua, hitzaldi eta ekintzak gehiago ere izango dira. 11 telebista, bertan izango da, egunero izango duzu beraz gure eskutik Atortxuren berri zuzena. Kirol kontuetan, Arraunean Euskadiko txapelketa jokatu da asteburuan, emakumezkoetan Ibaikak lortu du garaipena, San Juan mendean hartuta, gizonezkoen kasuan bestalde, Urdaibaik azken txanpan hartu dio aurre Hondarribiari. Euskal Enkouterra ere ospatu da asteburu honetan, 25. milaka izan dira, 8.000 informatika zale, Barakaldoko bikera gerturatu direnak, azken ediziotako jendetsuena izan da beraz, eta berrikuntzen artean, OPEN gunea, publiko, zabalari, eskainetako doako tartea. Eta Baionan dena prest bestei hasiera emateko, gaurtik igande bitarte, 100.000 lagun espero dira Lapurdiko hiriburuan, 10 urte beteko ditu herri mugimenduak, besta, herriko euskaldun eta parekideak antolatzen. Eraso sexiste erantzuteko protokolo bereziare aurten, herri mugimenduko elkarten artean, Iruñeko San Ferminetan abietutako lana eredutzat hartu dute, eta Baionako herriko etxea bide hori segitzera gonbidatu dute. Eguraldiari dagokionez bestalde, azken egunotako lainoak eta euriak alde batera utzita, eguzkia lekua hartzen hasia da, beraz datozen egunotarako ostarteak nagusi lakuntza inguruetan, beraz gonbiterako aitzakiarik ez da falta izango. Gure esku dago plataformak irailaren 16an egingo duen mobilizazioa aurkeztu du gaur Bilboko kafe antzokian. Demokrazia eta erabakitzeko eskubidea babesteko unea dela aldarrikatu dute, eta horregatik Kataluniako erreferendumari babesa ematea bilatzen dute manifestazio honekin. Horregatik, gure esku dagok
Demokrazian eta erabakitzeko eskubidearen defentsan oinarritzen den ekimen bat jarri du abian. Urriaren bateko erreferendumari babesa ematea da ekimenaren helburua. Izan ere, erreferendum hori Kataluniako herritarren borondate demokratikoaren ondorio da. Gure esku dagoren erabakitzeko eskubidearen aldeko mugimenduak hasten jarraitzen duen bitartean, Kataluniako erabakitze autoaren jarraipena egitea beharrezkoa ikusten dute. Horregatik, burutuko dute irailean Bilbon manifestazio hau, honelako demokrazia mugimenduen alde egitearen erabakia defendatuz. Irailaren 16an, Bilbon begirunea eta errespetua adieraziko diegu Kataluniako herritarren gehiengoaren borondateari. Hau da, herritarrek etorkizuna erreferendum baten bitartez erabakitzeari. Erabakitzeko bozkatzea demokrazia baita. Demokrazia besterik ez. Gaur ere, gure elkartasun osoa adierazi nahi diegu Kataluniako herritarrei. Ez zaudete bakarrik, no esteu sols, estem amb vosaltres. Zigorbideak eta neurri errepresiboak alde batera gelditzea eta auzi politikoak deusestatzea eskatzen dute. Erreferendum batez herriari eman ezitza eta norberak erabakiz bere herriaren norabide eta noranzkoa. Batzuek argi daukate. Deskonexiotik hurbilago dago gaurtik aurrera Katalunia. Aste honetan abiatu du Kataluniako parlamentuak udako oporren aurreko azken plenoa. Eta bertze gauzen artean, Junts pel Sí eta CUPeko diputatuen botoen bitartez, onartu dute ganberaren araudiaren erreforma. Estem d'acord, ho celebrem, és pur compliment, d'altra banda, del compromís que vam assumir com a Parlament a la declaració del 9 de novembre del 2015. Aquests dies hem seguit Araudiaren aldaketa egiteko eztabaidak 8 hilabetez luzatu dira Kataluniako parlamentuan. Guztira ganbera araudiaren 20 artikulu inguru aldatuko dituzte helburu bakarrarekin. Aurrerantzean, legez bertzeko proposamen guztiak, deskonexiorako legeak tartean, irakurketa bakarra onartu ahal izateko. Hemendik aurrera beraz, talde parlamentario bakarrak formulatutako lege proposamenak onartzea posible izango da parlamentuko plenoan aldez aurretik eledunen batzarra bilduta. Behin araudi erreforma onartuta, Junts pel Sí eta CUPen asmoa da datorren hortzirala eta astelena bitartean erregistratzea erreferendumaren eta igarokortasun juridikoaren legeak. Aplikazioa aldiz, oporretatik bueltan egingo dute, abuztua amaiera eta iraila hasiera bitartean zehazki. Ciutadans eta Alderdi Popularra ganbera araudiaren erreformaren kontra agertu da hasieratik eta jakinarazi dute babes helegitea jarriko dutela auzitegi konstituzionalean. Euren ustez, aldaketak diputatu eskubideak zapaltzen dizkielako. Del referèndum que cal a Catalunya, que és un referèndum exemplar, que és una necessitat democràtica i ètica, com diu vostè, i estic d'acord, és un referèndum que es faci amb totes les garanties que es fan sempre en tots els referèndums d'aquest país. Erreakzioak erreakzio, erreferendumetik gertuago dago Katalunia. Aste honetan, parlamentuak itxita utziko baitu deskonexio prozesua abiatzeko mekanismoa. Oporretatik bueltan, abuztuaren amaiera eta irailaren hasiera bitartean, bozkatuko dute erreferendumaren legea. Gürtel kasuko lehen zatiko auzian deklaratu du Mariano Rajoyk goizean, argi utzi du garai hartan, 1985 eta 2005 artean, hauteskunde kanpainen atal politikoez soilik arduratu zela eta etzekiela B kontabilitaterik existentzen zenik. Gogora ekarri behar da, Luis Bárcenas PPko diruzainak baieztatu egin zuela B kontabilitatea egon bazegoela. Edonola ere Rajoyk gezurtatu egin du beltzean soldata gehigarririk jaso izana. Ez dela oroitzen, ez dakiela eta ez duela gogoan, hoiek izan dira Rajoyk galdera gehienei erantzuteko baliatu dituen hitzak. Ikusmin handia zegoen epaitegiaren kanpoaldean, hedabide eta kazetarian danaz gain, segurtasun neurri zorrotzak ere bazeudelako. Besteak beste, Rajoyren iritsierak eragin du jakimina eta autoz iritsi da garajetik sartu dute auzitegira. Aurrez eskaera egin zuen bideokonferentziaz deklaratzeko, baina ukatu egin zioten. Edonola ere, haren irudi instituzionala babeste aldera, epaileek aukera eman diote galderak estradutik erantzuteko
egindako eta ez du kasu berean auzipetutako gainerako 37 akusatuekin aurrez aurre egon beharrik eduki. Epaiketa horretan Gürtel auziko lehen atala bakarrik aztertzen ari dira, hau da PPek Francisco Correaren enpresei esleitutako zerbitzu eta ekitaldien ingurukoa. Dena dela, Barcenasen paperak bezala ezagututako ez ere, galderak egin dizkiote Rajoiri. Hain justu, Barcenasen abokatuak behin baino gehiagotan protesta egin du horregatik. Epaileak berak ere kargu hartu dio, galdekatzen ari zen abokatuari, Mariano Benítez de Lugori, Rajoik auzi ekonomikoaren berririk ez zuela erantzun arren, horri buruzko galderak egiten segitu duelako. Europako abokatu demokraten elkarteko Benítez de Lugok eskatu du, Rajoiren eta Barcenasen arteko aurrez aurreko saio bat ere, diruzainak esandakoak ukatu dituelako Rajoik, baina tribunalak ez dio eskaera onartu. Joan den ostegunean Gernikatik abiatu eta Bizkaiko kostara jo zuen udako kalera martxak. Euskal errepresaliatu politikoen kaleratzea aldarrikatzeaz gain, presente dute Euskal preso politikoen kolektiboak egindako eztabaida ere eta babesa adierazi diote. Bakea eta askatasunan aldeko oihuak gizarte zibilaren lelo ditugun honetan, barrotak igatzen jarraitzeko gure konpromesuan berresten gara. Hori horrela, kolektiboak berak marraztutako bidetik egingo dugu aurrera, errepresaliatu guztiak askatzea helburu, sasi guztien artean dantzan, izana traizionatu gabe da izandakoarekiko damu zantzurik gabe. EPPkak presoak batzeko, Euskal Herriratzeko eta espetxetik irteteko prozesu graduala aurre ikusi du eztabaidaren ondorioetan. Preso bakoitzarena izango da, bere egoera juridikoaz erabakitzeko aukera, baina prozesua gizartearekin partekatu nahi du kolektiboak. Batetik batze Euskal Herriratze eta eskartzelazio prozesu gradual bat aurre ikusten dute. Bigarrenik preso bakoitzaren esku egongo dela bere egoera juridikoa kontutan hartuta ze pausu eman, eta hirugarrenik bide hori Euskal gizartearekin batera egin nahi dutela azpimarratu dute. Indarrean dagoen espetxe sistemak dakartzan kalteak ere gogor salatu dituzte udako kalera martxan. Dispertsio politikari dagokionez, Euskal preso politikoen kolektiboa hausteko helburuz diseinatu zutela salatu dute, baita jakinarazi ere, EPPkaren eztabaidak agerian utzi duela kolektiboaren garaipena. Bere garaian, bai PNVek eta bai gobernu espainolak sakabanez geraren politika martxan jarri zuenean, interes politiko batzuengatik jarri zuten martxan, eta gaur egun ere, 250 kilometrotan kokatu nahi izateak ere, interes politiko garbi batekin jartzen dutela. Bai, eta interes politiko garbi hori kolektiboa ustea da, kolektiboari min egitea da, baina guk argi daukagu, kolektiboa inoiz baino indartsuago da bilela, kolektiboa ez dutela haustuko, beraz kolektiboa irabazle ateratzen dela. Hirugarren etapan Lekeitiotik Hondarbarako bidean presente izan dute Ibon Iparragirre preso gaixoa askatzeko aldarrikapena. Haren ama Angelita Burgoak gordin hitz egin du semearen egoeraz. Ta ikusi neban egon kordala, baina gerua eta makala. Egunak pasala, gerua eta makala. Eta nik hemen salatu nahi dute legeik ez dabela beteten, legia ze Ibone eta beste preso gaixo guzti kaline ondi litzakezela. Hori da bengantza politiko bat dela horre preson ganako dakarrena, orokorrin daganako, baina gaixuk batez be oso egoera larri izan da zela. Ibon momento honetan atako baleuke, eukiko leuke espeantzatxu, baina ikusitxe zer erabiltzen da ben Ibon esatateko, gerua eta situazioi larrixagoa ikusten da neuk. Hondarratik Gipuzkoarako bidean jarri zen martxa igandean, Debatik sartzeko, Postatik Barrekaldera sartu dira jada, eta Hernanitik Ibarrarako bidea egiten ari dira gaur, eta bihar abiatuko dira handik Lakuntzara. Euskal errepresaliatu politikoak kaleratzeko aldarriaren lekukoa, Atortxurroken bilduko direnen esku utziko dute bertan. Hemen atzean ikusten dituzuen zelaiak Beriain mendiko Magaleko zelaiak jendez gainezka egonen dira bihartik igandera arte, izan ere Atortxurrok jaialdiaren 20. edizioa ospatuko dute bihartik igandera Lakuntzan, eta dena helburu bakar batenpean Euskal preso eta ieslarien etxeratzea, alegia adi egon datozen egunei 11 telebistak ere jarraipen berezia eginen duelako, hemen Atortxurrok jaialdiaren 20. aldian.
hilabete askotako lana, azkenean jende askoren lana, baina, bueno, esan dezakegu bagaudela tortxuri ekiteko moduan, dena prest dago, izerdia izan da, haserreak izan dira, baina aurreikuspenak dira oso onak, hasteko milaka pertsona espero ditugu, hori da nahi genuen lehendabiziko gauza, ez? Benetan atortxo gehi zerbait berezia izatea, milaka pertsona etortzea, eta benetan dispertsioaren kontrako, urrunketaren kontrako, benetako ekimen zabal bat izatea. Eta bestetik askotan galdetzen dena izan da eguraldia, hori oso garrantzitsua delako, ikusi eguraldi ona izango dela, así que mundu guztia animatu. Egin dugu Euskal Herriari buelta eman aurkezpenekin, bilerekin, eta ez bakarrik Euskal Herrian, egon gara Bartzelonan, egon gara Parisen, egon gara Madrilen, Berlinen ere egon ginen. Nik uste jaso dugula feedback hori, ari gara jasotzen, eta nik uste egun hauetan ere ikusiko dela. Ezkontza ostiralean, eguerdian, Castellongo bikote batek idatzi zuen, haientzako garrantzitsua zela atortxurroken ezkontzea, esan zigutenagatik atortxu 10-aren ondorioz elkar ezagutu zuten, eta hemen 10 edizio geroago, hemen egongo dira, atortxuk bi helburu ditu. Alde batetik dago elkartasun ekonomikoa, eta bestetik salaketarena. Salaketa, euskal preso politikoek, ieslariek eta deportatuek pairatzen duten egoera hori, salaketa bat egitea. Ikusi genuen, milaka pertsona elkartuko dira lakuntzen, eta hori baliatu behar genuela gure mezu hori ahalik eta gehien helarazteko. Alde batetik daude kontzertuak, baina bestetik behar genuen mezu hori beste bide batzuetatik ere sartzea. Eta alde horrela, bi hitzaldi, alde lehendabiziko ostiralekoa etxeratek kudeatuko duena, niri pertsonalki asko gustatzen zaidana, edo direlako herri ekimen desberdinak gai honen inguruan, eta erakusten du pixka bat, egongo da Lasterbidean, egongo dira Mirentxin, egongo da Tortxu, eta egongo da Oihartzungo bertso saioa ere, eta erakusten du pixka bat, gauza txikiekin, gauza handiak ere lortu daitezkela. Nik uste guk hasieratik egin genuen apostua gurea zen, guk antolatu dugu hau, 4 egun, 84 talde, Kriston Muntaia erraldoia, baina guk bakarrik hasieratik genekin guk bakarrik hau ezin genuela egin. Guk jarri genuen martxan, baina behar genuen lokomotora horretan jende asko batzea. Eta batu da hasieratik egia esan lakuntzan gaude, eta lakuntzako herriaren erantzuna izan da Kristona. Lakuntzako gazteak ere lehendabiziko egunetik auzolanean, akanpalekoa garbitzen, herria garbitzen, dena txukuntzen egon dira. Eta batez ere uztaian, bai Muntaia, azkeneko prestaketekin, ez bakarrik lakuntzako Euskal Herri osoko jendea gerturatu da, egin genuen deia jendeari gerturatzeko eta gerturatu da. Orain geratza beste lana dela jaialdikoa, txandak oraindik batzuk betetzeko falta zaizkigunak, baina esan dezakegu martxan jartzeko moduan gaudela, baina egunean funtzionatzeko oraindik ere jende gehiago beharko genukela, eta gero desmuntaia ere oso garrantzitsua da. Lakuntzako herriak izan duen erantzuna oso nahi izan da, eta lakuntzari hori itzuli egin behar diago, eta lakuntzak eratu behar du, lakuntzak herria utzi zigun moduan. Beraz, ere deiak egiten dugu jendeari, atortxu ez dela bukatzen igandean, baizik eta atortxu bukatuko dela dena biltzen dugunean. Europar Batasuna eta Espainiar estatuko politikak salatzeko helburuarekin 200 lagunetik goti Euskal Herritik abiatu ziren Melillaraino karabanan. Gaur agerraldi egin dute, mugak zabalduz ekimenaren baitan eta balorazio positiboa egin badut ere, deialdi egin dute herritarrek antzeko ekimenetan parte hartzeko. Uztailaren 14an abiatu zen Bardiako tiro eremutik mugak zabalduz karabana eta Madril, Sevilla, Algeciras, Tarifa eta Malagan ibili ondotik Melillako esian bukatu zuten ibilbidea. Hainbat kale eta plazetan inolako salbuespen eta murrizketarik gabe pertsona migratzaileen giza eskubideak bermatuak izan daitezela aldarrikatu dute. Bertzeak bertze, atzerritarren internamendu zentroen aitzinean, Melillako harresiaren ondoan edota Almeriako negutegietan izan dira. Gaur egin dute Iruñean agerraldia karabanaren balorazioa positiboa izan dela helarazteko eta aldi berean salaketarekin segi behar dela aldarrikatzeko. Politika hauek zapalkuntzan eta giza eskubideen urraketan oinarritzen dira. Eta bakarrik pobrezia, etxipena eta milaka pertsonen heriotza sorrarazten dute. Azken finean, Europar Batasuna eta Estatu Espainiarreko migrazio politika hau amaitu behar dela exigitzen dugu.
bai politikoki, nola gizaldekoaren aldetik guztiz lotxagarria delako. Karabanan migrazio prozesuetan emakumeek duten protagonismoa ere plazaratu nahi izan dute pairatzen dituzten biolentziak eta lan zapalkuntzak salatuz. Egitura patriarkalek emakumeen mugimenduak eta erabakitzeko aukerak murrizten dituela salatu arren, horren aurkako borrokari ere babesa eman diotela adierazi dute Iruñean egindako prentsaurrekoan. Melilla eskubiderik gabeko hiria da. Arrazakeria soziala eta instituzionala eraikitutako gizartea non okupazio militarra eta poliziala jabetzen den. Hiri horretan giza eskubideen urraketa sistematikoa ematen da harresiaren bi aldeetan. Eta horrez gain, hainbat enpresa eta lobik harresiaren negozioaz irabazi handia jasotzen dituzte. Emakume zamarien kontrako indarkeria poliziala sistematiko baten lekukoak izan gara. Karabanaren aurka ere hainbat inposaketa eta oztopo pairatu ditugu. Gure karabanan herrialde eta nazio ezberdinen arteko elkartasun sareak indartu egin dira. Lehenik eta behin karabanako parte hartzaileen artean. Beste aldetik askatasunean, justizian eta elkartasunean eraikitako gizarte baten alde lan egin dutenen artean, ibilbideko hiri guztietan. Eta nabarmentzeko eran Melillako biztanleekin haiekin amankomuneko martzak eta salaketak egiten izan garelako. Karabanak jarraipen eman dio 2016an Greziera joateko burutu zen ekimenari, zeinetan pertsona errefuxiatu eta migratuen aldeko ekintza burutu zen. Esperientziak kolektibo parte hartzaileen arteko lotura indartzeko balio izan duela adierazi zuten, eta aurtengoa bezalako karabana gehiago ere martxan jartzeko asmoa iragarri dute. Ibaika emakumezkoetan eta Urdaibai gizonezkoetan izan ziren Euskadiko traineru txapelketako garaile atzo Lekeitioko uretan. Azken txanpan erabaki ziren bi estropadak. San Juan eta Ibaikaren arteko lehia ikusgarria izan zen emakumezkoetan. Bizpahiru segunduren bueltan ibili ziren lehen luzean, baina ziabogan lortutako abantaiari ederki eutsi zioten errenteriarrek. 2 segunduko aldea zelmugaratu ziren, bandera eta txapelketa eskuratuz. Orio izan zen 3. eta Arraun Lagunak 4. Gizonezkoetan ere lehia estua izan zen eta azken txanpan erabaki zen estropada. Azkeneko olatuak desorekatu zuen Urdaibai eta Hondarriberen arteko buruz-burukoa. Bermeotarrak lehen kaletik dotore moldatu ziren kanporakoan, baina Hondarribiak maisutasunez burutu zituen itzuliko lanak bigarrenetik. Azken luzean, Ama Guadalupekoak 10 segunduko aldea jan eta aurre hartu zion Urdaibairi, baina azken txanpan olatu hartu eta bermeotarrek eskuratu zuten garaipena. Udako 3. bandera bizkaitarrentzat. Orio izan zen 3. eta Kaiku 4. Euskal futbol taldeek motorrak berotzen hasi dira jada, bakoitza bere helburuetan zentratuta. Atletikek UEFA dauka begi artean eta beste taldeek abuztuaren 20an hasiko den 2017-2018 denboraldia. Atletikek 1 eta 2 galdu du Valladoliden aurka, Belgikan itxura desentea eta garaipena lortu ostean. Gaztez beteriko taldea jarri du zigandak, UEFako aurreko txanda baino lehenengo azken partidan. Gola, Kordoba aurrelariak sartu du Villalibreren erdiraketaren ostean. Atletiken esperimentuak egiteko epea amaitu da, eta ostegunean lehoiak prest egon beharko dira Bukaresten Dinamoren kontra emaitza positibo bat Bilbora ekartzeko. Zigandak baieztatu egin du Javi Eraso Leganesera lagatuta joango dela. Alex Remiro atezaina ordea Hueskara joango da lagatut. Nesken taldean fitxaketa bat egon da. Maria Diaz Zirauki erdilariak 2 denboraldirako sinatu du Ibaiganeko bulegoetan. Zirauki 20 urteko nafarra da eta Errealetik atera da Donostian 3 urtez egon ostean. Errealak bana berdindu egin du Sandetinen aurka. Partida Biarritzen jokatu da eta Errealak Frantziarren gola lehen minutuan jaso dute. Soilik 26 segundo igaro ostean. Laurogeita laugarren minutuan, Kapillak Gazteak txuri urdinen gola sartu du. Partidako onena Kanales izan da talde donostiarrean.
Eibarrek ostera gol zaparrada sartu du lur ingelesetan, 4-2 irabaziz Leeds Unitedi. Watforden galdu ostean, Mendilibarren mutilek aurpegi aldatu eta gogotsu atera dira partidaren bila. Aurre denboraldiko 4. froga da Gipuzkoarrentzat, arreta ligan jarrita dutelarik. Alabesek 1-0 irabazi dio Logroñesi, Villa de la Guardiako txapelketan. Gola Alexis Ruano defentsak egin du. Gasteiztarrek fitxaketak zelaian ikusteko aukera izan dute, hala nola Burgi, Sibera eta Guakaso. Alabesek bigarren lagunartekoa du aurre denboraldian eta 2 hamaikakoetan aldaketa gutxi egin ditu Luis Zubeldia entrenatzaileak. Osasunak bere partez garaipena eskuratu du Burgosen aurka. 2-0 amaitu da partida, Miguel Díazen golarekin eta Burgalesek ate barruan sartutako golarekin. Osasunak abuztuaren 20an hasiko du bigarren mailako denboraldia, Sevilla Atletikoren aurka. Gorritxoek Lukas Torro erdilaria aurkeztu dute, Oviedotik ekarrita. Bere hitzetan sendotasun defentsiboa eta oreka eman aldio taldeari. Azken orduko fitxaketa bat heldu da Lurnafarretara. Joaquin Arzura argentinarra River Plateetik Iruñera etorri da Osasunarekin sinatzeko. Urte bateko lagapenarekin eta 1,75 milioi euroko eroste aukerarekin etorri da argentinarra. Uztailaren 22tik 25 bitartean Euskal Encounterra ospatu da Barakaldoko Beken. Inoiz baino lagun gehiago bildu dira Espainiar Estatuko informatika eta bideojoko saleen bilkura zahar eta handienean, guztira 8.000 inguru. Izan da bizitari gehien izan dugun urtea. Opengune da Euskal Encounterren doako partea. Gu daukagu partaide batzuk etortzen direla beraien postua izateko 3 egunetan zehar, eta beraiek joan aldaiteke edozein lekura, baina daukagu aldetxo bat doaneko sarrerarekin, etorri zaitezkela ikustera antolatu dugun eduki guztiak, da txarlak, tailerrak, UBR-ko betaurrekoak, edozein gauza. Mende laurdena ospatu du aurtengo edizioak eta egitaraua berrikuntzaz beteta etorri da. Software librea, hardwarea eta sormen digitala ardatz, hainbat ekintza eta lehiaketetan parte hartu ahal izan dute asteburuan zehar Bekera gerturatu direnek. Oso giro ona. Euskal Encounter zebaitu badauka, da hemen giroa oso ona dela. Denak dute ondo pasatu, denak dute besteek ondo pasatxa ere, eta hortaz oso erreza da egitea jendia hemen poziko gotea. Beti bezala horrenik ez guga bukatu eta gau de petxizter zer egiten urrengoan, hobetzeko eta jendea horrenik eta hobeto egoteko. Gaur da larun bata, gauari zuen matera. Beldurbarik mugimenduak dinamika berri bat jarri du abian, jaietan ere beldurbarik jarrera leloaren baitan, jaietan musika sexistarik egon ez dadin. Musika playlist bat osatu dute 200 abesti baino gehiagorekin eta guztiak abesti ez sexistak izanik. Honekin batera, eraso sexisten aurkako lana jarraitzen du, hauen prebentzioa aurrera eramanaz. Horregaiti sortu dute musika zerrenda hau, jaierrikoietan baita bernek zintxosnek musika sexistari jarri ez dezaten, eta berdintasunean errespetuan eta autonomian oinarrituriko jaiak bultzatuz. Berrogei herri eta hirik egin zuten bat iaz egindako musika zerrenda ez sexistarekin. Aurten, zenbaki hau mantendu edo handitzea bilatzen dute Emakundetik. Dena prest dute Baionan,
bestei hasiera emateko. Gaurtik igandera arte, 100.000 pertsona bilduko dira Lapurdiko hiriburura. Herriko etxeak egitarau ofizial antolatu du, baina herri mugimendutik ere dozenaka hitzordu prestatu dituzte bestak bestela pasatzeko asmoarekin. 10 urte beteko dituzte besta herriko euskaldun eta parekideak antolatzen. 7etan egingo dute irekitze alternatiboa, San Andres plazan dagoen Xina ostatuko balkoitik. Eta ondoren, Sistor of a Down eta MG banda taldeen kontzertuak izango dira Patxa plazako txosnagunean. Eraso sexistei erantzuteko protokolo bat ezarri dute aurten ere herri mugimenduko elkarteen artean. Iruñeko San Ferminetan abiatu lana dute eredutzat eta Baionako herriko etxea bide hori segitzera eraman nahi lukete. Baikor baloratu dute eraso bat gertatuz gero herriko etxeak bere aldetik salaketa jartzea, baina ez dute azten herriko etxeak urte luzetan arazoa ukatu izana. Ez dira, erraz aztekoak 2005ean Jean Genetek Baionako auzapezelarik egindako adierazpenak. Goizaldean emakumeak gainekoak enduta eta tangarekin dantzan aritzen badira, bortxaketak eta sexu gehiegikeriak errazago gertatzen direla esan zuen Genetek. Honen bestez, herriko etxeak egin dituen aurrera pausoak hainbat kolektiboren bultzadaz egin dituela gogorarazi dute. Bestalde, segurtasun neurri zorrotzen artean bada ere, besta normalak nahi ditu herriko etxeak. Nizan izandako atentatuak eta larrialdi egoerak erabat baldintzatu zituzten iazkoak, ekitaldi asko ez ziren egin, eta militarrek eta poliziek hartu zuten Baiona bestetako 5 egunetan. Aurtengoan ez omen da hainbesterainokoa izango, baina segurtasun neurri zorrotzak aurrikusi dituzte.